Bertzela zer moz, bueno, esne beltzakin jarraitzen duzu? Bai, hor gabiltza. A tope. Gaina, izugarrizko arrakasta. Euskal Herritik kanpo ere. Bai, bueno, Japonian da... Hori da, horretik, Ja, egon naiz, ja, 10 bat aldiz, Japonian. Jo, eta euskeraz? Euskeraz, bai. Eta orduan, zer da, beraientzat hain erakargarria? Ez da, trikiaren soinua, zure ahotsa, zure aurpegia... Egia da, euskera eta japonesez badaudela hitz asko berdin aboskatzen dianak eta dena. Eta uste dut esalde egiteko erago momentuan ere bai? Aldera antziz eta antzekoa omen da? Eta orduan gustatzen zaio, ez dakit. Bere garaian, 88an eta genuen etzakiten diskoa ere han salten zan. Ostras, zer den artea? Askotan igual hizkuntza jakin gabe edo ezagutu gabe, ez dakit, ahotsangatik egiten da erakargarri, eta konsumitzen duzu kultura, bai, gero asko bidaiatu ez Fermin muguruzakin. Asko entzuten dara Fermin, eta... Bai. Bueno, eta gaina orain kolaboratzen zabiltza Amak taldearekin. Ez, gabiltza, esnebeltza eta Amak. Kontzertua bai, beraiek... Bueno, gure abestiak pixkan aldatu ditugu, reggae estilora pasa ditugu. Eta Amakekoak daude koristak bezala gurekin. Bueno. Beraien kantu bate jotzen dugu, eta, bueno, abuztuako 27an Arantzako aterpian. Hombre, lehen gadi izan duzen gurekin hemen Xabi. Xabi zuara gordo izan, bai, eta zure izan aipatu zuen bai gainea. Eta, gaina Amak talde horretan, norbait berezia zuretzat, ez? Bai. Nor da? Nera, Arreba. Zura Arreba, artista, beste solano bat hortxe. Gaina diskoa ere nik grabatu diet. Bueno. Gaina etxean estudioa dakat eta hortxe grabatu dugu Amaken diskoa ere, bai. Orduan, potentia, emozioa diferentia, ez? Bueno, familia artekoa. Hoxe. Tenia Maixa, Lights, Amaia denak ezaunak, Bai, baina hau da Arreba. Bueno. Ondelako eta txarrenako, konfiantza dago lekueta kaso banere. Mira, horre ikusten da, hoi nortzu dira? Ne Arreba da, ni? Zori jo zabete da. Ba, eske gero, bueno, dakat talde bat nire izenakin, Xabi Solano, eta behetortzen da nirekin batea. Zeka, zu bakarrik ere basabiltza. Bai, hori da. Ato deban joen un. Ato deban. Deban izan San Rokeak, bai. Eta zer moz? Oso ondo. Bai? Gaur pixka, Bai. zorratu xamar. Ze gau ez jo genuen, oso arrarua dara. Ze normalean kontzertu beti atxaldetzen dira, guen artea. Eta atzo gabeko 11etan jo genuen, oso... Eta jendea, pozik, neurriak naiz, Claro, bai. Kontzertuak eta maten aldirela, ez da? Maskarillak jarrita, eseritak, eta... Bai. Baina, bueno, garai hortan izatea, pixka, arraro. Bai. Ez dugu uzabestire, matez? Bai, nik pratu arte nezkungo emendik, Bueno. Eta pieza bajo arte, ez da ere emendikan juko. Zera beste barri duzu? Bueno, danetik pixkat, abazateatzean. Popurri, Xabi Solanoren eskutik, zezantzen zenean. Somatzen zaitu faltan itxaso ertzean, somatzen zaitu faltan iluna eontzean, ta ilargia zenuti desaertzen. Pozinagoen bakoitzean, lorea ez doa lurari baimen eske, bera nahi duenean atera daiteke, agintzea ez da agintzea hainbeste, bilok aske izan gaitezke. Ermita baten aurrian, ilunarraren garaian, trikitisa zar baten zuten da, bizitzarik danian itxane ekarri nahian. Ariz gazten itzalan, burdinen erdoin artean, zenbat alaitasun kabitzen den, behatze sortutako dantza doinu batean. Harin joan, loturan goxuan, dantza askea, dantza bezagun. Besarkan nazanzu, goxiatu nazanzu, nire herri ondua helduta, ni ere zuri helduta nago.